Euskara hutsezko, derrigorrezko bigarren hezkuntza eta batxilergoa, kalitatezko irakaskuntza publikoa. Zientziak eta teknologia, giza eta gizarte zientziak, arte batxilergoan arte plastikoen ibilbidea, Nafarroako D ereduko bakarra. Iturrama bigarren hezkuntzako institutua, aurre inskripzioa epea zabalik, informazio gehiago gure web orrian. Badator berriro Iruñeko bigarren zabalgunera, txoko txoio! Outdoor alorreko eskaintza ezin tentagarriagoa, 140ko beherapena, oinetakoak eta kirolarropa, zure bidaia, trekking, txango eta oporretarako. Txoko txoio! Tafalla 24. Txoko txoio! Nolako besaulki erosoa. Bai, ABC sofasen erosi dut, bikain, oso arreta ona, 11 aukera, 100 ezberdinak, orbanen kontrako oialak, familia guziarentzako paregabeko aukerak. Eta non esan duzu erosi duzula? ABC sofasen, Iratxe tanatorioaren parean. Gainera beti badute eskaintzaren bat edo beste, eta interesik gabe ordaintzen alduzu. Gainera, erakusketako besaulkiak eskuragarri dituzu 150ko deskontuarekin. Martxoa, koltsoiaren hilabetea. Aprobetxatu koltsoneria gorritxoren eskaintza. Koltsoiona ezinbestekoa baita zure atsedenerako. Produkturik aurreratuenak eta markarik hoberenak. Koltsoneria gorritxoren 2 saltokietan, Tafalla 26 bis eta Tuterako Benjamin 8. Bizi atsedena. Koltsoneria gorritxo, vive el descanso. GS Peluqueros. Kalitatea, sormena, joerak, sariak, 20 urte bete ditugu. Zatoz gu ezagutzera, nabarituko duzu. Sarriguren arrotxapea eta Iturraman gaude. GS Peluqueros, Nafarroako goi mailako ilea painketa. Guztion eskura, nabarituko dute. Euskal Herria irratia, Euskaldunon irratia. 1, 2, 3, 4! Metropoli forala, Euskal Herria irratian. Egunon entzule, goizeko 9 eta 4 minutu direnean Euskal Herria irratia zure sintonian. Metropoli forala beste 2 orduz zure arrimoan egiteko asteartea da eta apirilak 12 ditu. 9:30 kazetarien solasaldian Berriagunkariko Jose Rasenar eta Garako Martxelo Diaz izanen ditugu. Mintzagai besteak beste Urtasun marrazkilariaren erakusketa parlamentuan, Polizia Nazionalak Espainiako banderari gorazarre atzo parlamentuan ez, Antoniuti parkean, etzi apirilak 14 Errepublikaren eguna, izanen dugu zertaz hitz egin. Bigarren orduan musika eta kantua nagusi. Giuseppe Verdiren Nabucco operak Babiloniako hebrearren erbestaldiaren historia kontatzen du, eta etzi eskainiko dute lan hori Baluarten, Iruñeko Orfeoiak eta Nafarroako Orkestra Sinfonikoak. Nabucco opera zati batzuk entzuteko behintzat parada izanen dugu Orfeoiko zuzendari Igor Ijurraren eskutik. Bertsolaritzaz ere ariko gara, bihar jokatuko baita Iruñean bardoen final itzulera Errebantxa Ander Fuentes Iturri eta Julen Zelaieta bertsolariek xehetasun guztiak emanen dizkigute. Eta amaitzeko Kau Kori Kura izen horrekin bideoklip sorta ikusgai entzungai dago YouTubeen, eta jende ezagunari edo zernai gairi buruzko kantu ironikoak abesten dituzte, Gorka Bereziartua kazetariak emanen digu horren berri. Hauexek eta bestein bat kontu 11 bitartean euskalherriirratia.eus, FMko 91.4. Metropoli forala. Egunon, Juan Cruz, lakasta. Egunon, Beillarginarena, ez dakit ikusi dituzun YouTubeko bideoiek, Kau Kori Kura, baina,
goimailakoak dira eta batez ere Estepan Aldamizi eskaini dioten kantua zinez gogoangarria iruditzen zait. Gero entzunen dugu, amaika jo horretik. Ederki, osongi. Egunon Metropoli Foraldar maiteok eta egunon jakina Igor Eskudero, ari Eskudero teknikari. Egunon, ze moduz? Pozpozik telefono berriak jarri behar dizkigutelako. Badakizu hemen horrentxe bertan eteatu nahi, zenekien. Zenekien, hemen, zure inguruan ez, egia esateko kontrol gelan ez da sartu, baina teknikoa etorri da, zentralita berria jarriko digute, eta uste dute saioko produkzioa bakarrik eginen duela zentralitak. Kolaboratzailei berak deituko die. Bai, goimailako teknologia. Zondo, bazen garaia. Bazen garaia, ezta? Eta gero eskaleta, ematen diozu zentralitari, eta behar den orduan kolaboratzaileari deitzen dio. Zuk ez duzu deirik egin beharko. Ikaragarria da, ezta? Ze gauza asmatzen dituzte, no? Teknologia puntakoa, ez? Hori ez da egia, baina egia dena da fisikoki ez dugula hemen izanen zentralita honen da odeian. Hori berrikuntza da. Bai, nonbait orain gauzak horrela egiten ari dira. Ez dakit sistema hobea ematen du, baina bertigo pixka bat ere ematen du, ez dago eskuartean eukitzerik. Interneta eta igotzen dituzunean gauzak, holako sistemari bat izango da, ez? Bai, baina nola zen, Mohamuto, badakizu, internet! Bai. Nire bizitzako egunik txarrena internet erori da, eta internet erortzen bazaigu, zentralitarik ez, ikusiko dugu zer moduz funtzionatzen duen sistema berriak, momentuz pozik gara, eta postasun horrekin zabalduko dugu gure kioskoa. Prentsa irakurketa Optika Iruñaren eskutik. Nafarroako zergaduren eta paradisu fiskalen arteko harremanak albiste nagusi Foru Prentsan. Diario de Notiziasek lauzuta bera, 2012an Panaman 16 milioi euroko ondasunak aitortu zituzten 50 zergadun nafarrek. Diario Navarrak ere lauzuta bera, zergadun nafarrek 930 milioi euro erregularizatu dituzte zerga paradisuetan. Azpititularretan irakur daiteken ez, aitorturiko diruaren bieren Suitzan eta Luxemburgon dauzkate. 5.000 nafarrek aitortu dute alaber, ondasunak dituztela 60 herrialdeetan. Berrian Burgostik dator notizia ona, Garoñako zentrala betiko istekotan da Iberdrola langilei azaldu dienez. Garak Inigo Kabakasen auziko epaiketarekin ireki du. 3.289 ofizial ordeak dio Ugartekok zuela agintea Kabakasen eriotza eragin zuen operazioan. Azaleko argazki dagokienez, Diario Notiziasen atzo Iruñeko hilerrian harturiko irudia ikusi dugu. 36ko gerran eta gerra ondoan fusilaturiko 12 lagunen gorpuzkiak udal panteoian sartu zituzten unea zehazki. Bigarren planoan Joseba Siron alkatea eta Ana Oio gobernuko eledunak ikusi ditugu. Goiburua obi duin bat fusilatuentzat. Garak guziz bestelako irudia dakar, buruko pilota txapelketako aurkezpenekoa hain zuzen ere. Elastiko urdinen artean, lehiakiden elastiko urdinen artean, Urrutiko etxea txapeldunaren gorri bizia ikus daiteke. Berriaren azaleko irudi handian, Euskal Autonomia Erkidegoko ahalduguko eta sortuko buruak elkar agurtzen, elkarri musua ematen ageri dira. Atzo bilera egin zuten, argazkioina aldaketa sozialerako prest... aldaketa sozialerako bat egiteko prest. Diario de Navarraren argazkian, Mario Konde autoofizialen antza handia duen ibilgailu baten atzealdean ageri da. Txoferra baina guardia zibil bat da, uniformez jantzita, kontua da atzo Konde atxilotu egin zutela, bere garaian Banesto banketxetik lapurtu eta eskutatu zuen dirutza berreskuratu duelakoan, ingeniaritza finantzarioaren bitartez, atentzioa eman digu, zer nolako auto ibilgailu dotorean eraman zuten atxiloturik. Lehen orrialdeetako bigarren mailako goiburuen artean honako hauek eman digute atentzioa. Angeluk ezetz esan dio elkargo bakarrari, baina gehiengo dira aldekoak. Berria egunkarian irakurri dugunez, sintonia ona EH Bildu eta Podemosen artean aldaketa erreala bultzatzeko. Garak dioenez, Diario de Notiziasen ikusi duguna, Soria ministroak Bahametan elkarte bat zuela, eta azkenik Diario de Navarrak
dio 2000 nafarrek Parkinson gaitza dutela, eta horietako 10% azken fasean daukatela. Onaino gure prentsa irakurketa. Optika Iruña 15 urte zure ikusmena zaintzen. Optika Iruña betaurreko graduatuetan paregabeko eskaintza. Optika Iruña Aiozko monasterioa 4, Donibane auzoko osasunetxearen ondoan. 9:11 eguneko argazkiaren ordua. Gaur irudi hori belarriratuko diguna Elisabete Garmendia erdigaixo eta marranta handi xamarrarekin. Beraz, beti bezala eskertuko dizugu zure kolaborazioa, beti bezala ezer demontre gaur pixka bat gehiago egunon, eta nahi duzunean edo ahal duzunean aurrera. Saiatuko gea bai. Barreneko nitxoek erakusten dute hilerri batean gaudela. Lehen planoan gizonezko bat kutxa bat hilobian sartzen. Tartean, jendean dana, emakumezkoak asko, eta Joseba Ziron Iruñeko alkatea. Jon Orzaizen kronikaren izenburua poesiatik gertu. Izenik gabeko 12 lore. 80 urte egin dituzte gorpuzkioiek lubaki batean. Fusilatu eta lubakian lurperatu zituzten frankistek inoiz inork aurkituko ez zituen ustean. Lubakian lurperatuta egon izanak indar simbolikoa hartzen du, hil eta gero ere borrokan. Izenik gabe daude oraindik eta zorzaile izena berreskuratzea. Izenik gabe egote horrek ordea indar simbolikoa areagotu egiten du. Errepresioa gordinen jasan zuten haien ordezkari bilakatzen dira, izenik gabeko izanarekin. PPek ez beste alderdi guztiek parte hartu omen zuten atzoko omenaldian. PPkoek beste eginkizun batzuk zituzten atzo Iruñan. Horrageri da Fernández Díaz ministroa kontzentratuta Espainiako banderari musu ematen. Inguruan militarra eta gotzaina errezorako prest. Oraingoan ere esperpentoaren generoko eszenan protagonista izan da Espainiako barne ministroa. Birudi aurrez aurre estimatua dago Elisabete, zaindu. Eskerrik asko. 9:12 gurean eguneko albistea edo eguneko albiste agenda zabaltzeko unea. Mikel Bujanda, egunon. Egunon, kaso. Nondik zabalduko dugu baina? Bueno, ontxe entzuten ari ginen horretatik eta gaur Antunutin egin zuten moduko akelarrerik edo saraurik edo izan note den. Hor Elisabetek hor aipatu dio, baina ez du ezautzen, nik ere ez duen ezautzen. Hor bazen beste elementu bat handere bat, eta Dio Navarrak berak eman digu informazioa. Egunkari ama ordekoa, ez? Bai, ama pontekoa. Ama ordeko, ama ponteko madrina, eta hain zuzen hor, la informazion soziedade horretako presidente ordea, Dio Navarra egunkariaren editorea. Eta hain zuzen, elementu horiek dira, esperpentoitza erabili du, baina, akelarre horretan ere ageri direnak norekin dagoen eta hori guztia gogorarazteko. Hau, pasadan esanez, gaurko egunak zarrekarri behar diun, gaur zehaztuko dute, datorren larun batean eta Gaztelu Gibelian, Ziudadelaren atze aldian, nola inen duten ekitaldia urteroko izaten da, eta hortaz fusilatuen senitartekoen elkartetik antolaturik. Eta, hori gaurko, eta gero mugimendu sindikalak, hau esatekoak, oin goizean behar duten, kontzentraturik González Tablas kalian, hor dago, gizarte egintzako, kontseilaritza eta horren aurrian, personen autonomia dako agentzia, eta hor lanean ari direnen lan baldintzak negoziatzeko, hitzarmenaren negoziazioak moztuta etenda daude eta hor langileak, diskapazitatearen arloan lan egiten dutenen personen baldintza laboralak dira hor gai. Eta gero, sindikatutik negoziazio kolektiboan zer ikusten den, estatalizaziorako joera, nola somatzen eta hori salatu dute lan hitzarmenak lantegian edo lan hitzarmenak hemen egin beharrean geota gehiago ikuspegi zentralista estataletik egiten direla. Parlamentuan gaur dauden saioetan bi
sail, batetik osasungintza, irakaskuntzarena. Osasungintzan bi agerraldi, lehendabizi eta Iruñeko erietxen multzoko zuzendari gerenteak. Itxoinaldi zerrendak zenbatekoak diren, da gauzak zertan diren, eta gero agertu beharko du Tuterako Reina Sofia, erietxeko zuzendariak. Beraz, horre, atentzio, ospitaletako arretan ebakuntzak egiteko eta alakotarako zenbateko hila da eta zenbateko epea itxoin behar izaten den. Eta irakaskuntzaren sailetik aldiz gaur arratserako dauden lan saioak alde batetik bullyingaren aurkako kanpaina eta lan bat egiten ari da, hor badago elkarte bat eta hor nola jorratzen ari diren saio hori bullying ikastetxetako presio mehatxu eta akosoaren gaia noski. Eta gero beste saio bat egin behar du, hezkuntza batzordeak, eta aztertu behar dute Tutera, herriberaldean da bereziki Tuteran, irakaskuntza publikoak bizi duen egoera, mozio bat dago hor eskatuz gobernuari, bultzatu eta aupada eman diezaiola irakaskuntza publikoari herriberan. Eta gero bestetik Zunbilan ikastetxe berria behar dela eta hori egin ahal izateko aldez aurreko urratsak egiten hasi dadila gobernua. Baina irakaskuntzaz bestetik ezkerra izquierdak zenbait proposamen aurkeztu behar ditu, egoera zein den eta gauzak nundik nora joan beharko lirateken ezkerra izquierdakoen perspektibatik. Uxue Barkosen bisita herriberara, Tuterara. Joan den egunean hor izan zen, ospitalean, gaurko honetan hiri agroalimentarioan. Hor abiatu behar da, plataforma maritimo multimodal, behaz hor garraio edo logistikaren arloko gune bada, eta behaz hortxe, hiri agroalimentarioan. Espazio zabala dagor, industria asko kokatu litezke, oraindik ere. Eta, hortik aurrera, hemen Iruñeko gai zenbait, Jose Abaurrea, zinegotziak, hain zuzen etxe bizitzarako bulegoaren aurkezpena egin behar du. Eta, Joseba Asironek gaur CaixaBank eta Caja Navarrako ordezkariekin irakusketa bat zabaldu behar du, Sarasate pasalekuan artikoa urtutzen ari dela eta hori salatzeko. Zer beste, parlamentukoak aipatu ditugu, egin behar dituzten saioak, baina kultura sailekoek gaur bisita egin behar dute, Nafarroko museora joan behar dute, hor kuadilan. Nafarroko parlamenteko... Bilketa alaian. Bai, eta hor txaz, ez da tokitxarra, ezautzeko zer dagoen, da beharrak zein diren ere, bai, edo zer egin beharko litzateken. Lezkairuko auzokoekin bilkura gaur, hor auzoz auzo, udal ordezkariak egiten ari direna, Javier Leoz da hortaz ardura duena. Zer gertatzen da, Lezkairun ez dutela nun bildu, eta hortaz arrosadiara igoko dira, hor bilera egitera. Espazio zabala badute, parkean, dituzke, uraldia laundu ezkero. Oru berik etzaile falta. Txoriei behira. Ez seitarritan eta hor arrosadiako, milagrosako zibibosen. Eta gero, arratsalderako aukera zabala. Zazpitarrietan hor izanen diren ekitaldiak. Lau ditugu guk hemen aipatuak, alde batetik neskatuak filme dokumentalaren proiekzioa 7:00, Jon Abril Olatxeak eginikoa eta parlamentuan horren proiekzioa. Nuestro pueblo despertará, Jose Mari Esparza Zabalegek egindako liburuaren aurkezpena, Katakraken. Eta hitzaldia gogoa foroak antolaturik, Reyes Mate irakasleak eman behar duena biktimen gaia. Jainkoaren auzia eta biktimen desafio, laxe eman dio izenburua Gurutze Plazako institutuen aretoan. Eta bestea, Oleg Kotov, kosmonauta, eta honen hitzaldia planetarioa noski. Eta, ikusmin handia sortzen du. Atzo mintzatu zen, Irrintzi plazan, Miren Carmele Gomez, hau da, Izar eskolan planetarioan hor, irakasle, eta hor, batetik kosmonauta, Rusiarri kosmonauta esaten zaila, eta Amerikarrei astronauta, baina ohitura kontua besterik ez da. Ez digu esan, Kotov Rusia hartzat hartzen da, gertatzen dena Krimea sortua dela,
hoi Ukrania izan da, zoen gutxira arte, oin Errusiarrek hartu dute, orduan hor ere, bale, goken, galdera edo, ez da hori gaia. Baina Kotov honek badu marka, espazioan denbora gehien eman duena, eta gero nubait ere, paseo espazialetan ere, untzitik kanpo ibili direnen artean, marka daukana, eta horra. Claro, Oleg Kotov jaun honen hitzaldia jarraitzeko, doainik izanik ere, txartel banaketa ordu bete lehenagotik hasiko dira 6 herritan, eta noski aretoa beteala. Lehendabizi bere presentziako tornamira, aretokoak banatuko dituzte, hoiek agortu ezkero beste mintzaldi aretoan hor pantalla bitartez ikusi alizateko, ikusia alizanen da. Itzulpen zerbitzua, itzulpen aldi berekoa, edo itzulpen konsekutiboa, zehatzago berak mintzatu eta gero traduktore baten zerbitzua izanen da. Kosmonauta den Oleg Kotov jaunaren hitzaldia gaurko arratsalderako geure agendan nota hartuta dauzkagun puntuak. Kontu lurtiarragoetara joko dugu jarraian, izan ere kaletarrak ditugu zai, beraz, Mikel Bujanda estimatua dago, eta bagoaz kalera! Kalera, kalera! Metropoli Foraleko kaletarra! Ainoa Juaniz! Kaixo! Zirko artista! Zeongi datorkidan agur hori, lasaitasun pixka bat. Benetan, bakizu ze gertatu zaigun? Etorri zaigu, jarri behar digute zentralita berri aldatu behar dituzte telefonoak, eta ordan abisatu gabe, etorri zaigu goizeko 8:00 eta nik eman behar nizkion azalpenak, eta orduan gidoia prestatzeko betarik ez, eta prentsa irakurketa prestatzeko edo amaitzeko behintzat betarik ez, eta sartu naiz pixka tarrapaladan antenan. Sareri gabe? Bai, eta mingainak pilatzen ari zait, pixkate arnaz estuk eta ala sartu, eta orduan oso ongi datorkitu orain zurekin, venga. Gaur ni motel nago, así que lasai. Hori behar dut. Bai, pues justo hori medikoaren gandik heldu naiz. Badakizu zu ezakit txikitan egiten zenuten, analitikak egitera joaten zinetenean, gero joaten zineten porei gozaltzera. Baina txikitan bakarrik ez. Hori zeno berena. Nik txikitan ez du gogoan, hori handitan egin izan duendik. Horretan ari zara? Orain egingo dut, bai, sartu behar izan dut barrura nago kontraktura batekin hipopotamoarena, osea, ez dakigu zongi, dago medikoa bizka bat, hola, ez dakigu, jasango dizuet, jango naiz kontatzen, baina, espero dut ez izatea ez larria. Kontraktura uzkurduro bat eta non daukazu? Ez, gerriaren eskuineko aldean, baina berak esaten du, ematen duela ere, giltzurdinaren zerbait, baina ateratzen dela garbi, analitikak egin dizkidate, zakizerze, nik ez dut hartzen medikamentorik, eta hartzen ari naiz, paracetamol eta nolotil, bi gauza. Eta zaitken gauean batez ere pasatzen dut, pentsatzen dudala, beti gauean, ezakite, baina niri bintzat, gauean beti minak dira handiagoak. Handiagoak, bai, eta kezkak handiagoak, jakina. Eta orduan, denbora guztian nago pentsatzen, larrialdietara, baina altxatzen naiz, eta tximino bat bezala jartzen naiz, luzatzen gelan, aurrera tatzera, eta pasatzen dit pizka bat, baina ez dakit nik, a ber, ze gertatzen den. Gaur orain esan dit hartzeko beste kontu bat, ez didala jarriko txertorik, ze ni behin neukan bolo bat, eta karo, joan behar nuen, nengoen dolestuta erabat, eta jarri zidaten txerto bat. Infiltraturik, ez? Alako xiringada bat. Poltaren izango zen, ez? Bai, horrelako zerbait. Pumba! Futbol jokalariek eta tarteka horrela jokatze dute. Hori da, hola egin zidaten niri, eta karo hori ez bat ere ona, gero bazoaz egiten duzu egitar duzun guztia, eta bueltatzen zara etxera, 8 bat egin da. Beraz minarturik, lesionaturik zaitu? Bai, baina ez dakit, benetan, ez bidi ere zait iruditzen kontraktura baten mina, Nik esan diot, ni kontraktura... izan dituzu.
toki guztietan. Kirolaria zara, esan dute zirko artista, aeroporteak egite dituzu, horrek fisikoki, ez, egia da, fisikoki behartzen zaitu, normala da, ez? Kirolari guziek bezala, tarteka arazoak eukitzea. Atzoa karaperra eman nuen zirko klase bat, dena egin nuen nik, dena esan nuen. Mira, edo zerbait da, edo ez da ezer, eta perfectamente, baita gero gauean, horror, baina, bueno, haizu. Berriro. Ikusiko dugu, a ber, goizean ere, goizeko 5:00 ere berriro nengoen tximino bat bezala gelan, estiratzen, bueno. Bueno, haizu, pues ezakit, egun txarrak ere izan behar dira onak... Ongi baloratzeko, jakila, bestela, ez? Egia da. Ai, bueno, pues hori bertan sartuko naiz gozaltzera, eta badakit ez dela oso ona izango nere kontraktura. Baina... Alako irina txuria eta zukrea eta hori, baina badakizu zer jango dudan, boliko bat. Boio bat, nata ez negainduna. Ez, hori ez, daukat intolerantzia laktosa. Egia da, eta san izan didazu, barkatu. Baina hartuko dut abena esnearekin kafesnea, baina gero haizu. Pues korazan edo, igual mantekia pixka bat izango du, baina ez da beste ez. Korazanek gutxi, osea... 130. Ez da horren beste. 170 ez du. Ez jan kroazan osoa, jan 3 laurden inguru, pixka gutxiago. Hori posiblea da, ez jatea kroazan osoa. Hombre, igual 3 jaten baduzu. Ikerketa batzuk egin dituzte, Wyomingo Unibertsitatean eta baietz diote. Osea, zuk 3 jaten baduzu, 3. zati bat utzi, bale, baina bat jaten baduzu, jamar duzu dena. Gainera jaten dut ni lehenengo, adarrak? Zuk nola jaten duzu kroazana? Bai, nik gauza bera egiten dut. Adarretatik hasten naiz. Adarrak lehenengo, gero goiko kapa? Ez, hori ja ez. Eta gero ja barrukoa, erdikoa. Nik 2 adarrak lehen da izi, eta gero erdikoa zatitze dut, eta hola, guten da bigun, eta goxo, ez? Goxo. Oberena pal final, ez da? Bai, hori da. Hori da, bakizu zer egin genuen guk asteburuan sekulako batzutan plan osasuntxua egin genuen eta oso itzuli polita egin genuen bizikletarekin. Joan ginen Arazurirantz, Barainain, Arazuri, gero Ozara joan ginen horre pista batzuetatik, eta gero itzuli eta oso polita dena. Baina ez da bat ere osasuntxua, ze badara mazu motxilan txorizoa, gazta, pasteltxo batzu, pastelak estrentza edo hietako bat, bakizu, ez da gitu esamako, txirikorda edo. Erresumako txirikorda. Eta... Vale. Almudebarrekoak. Bai, hori da. Oiek ziren berez almudebarrekoak. Bai, eta gero kristautu zituzten nola esateko, birkonkista egin zuten, ezta? Napartu zituzten. Bai, azkenean sekulako tripafesta egin genuen. Esan dut. Mendira joatea ez da, sekula, hombre, bai, benetako oiek egiten duten oiek, baina, eta runner eta oiek, por cierto, ari direla pila bat hiltzen aizu. Bai? Korrikalariak. Nekien. Runner berri, Bai, runner. Bakizu zer gertatu zeidan orentxe bertan, nengoen ez egita? Baina hiltzen ari datu hori ezin dugu horrela gutzi. Hiltzen ari dira runnera. Bai, bueno. Zuzara, a ver, nina hola, konbadeciente. Zuzara, kazetaria, ikertu joe. Ikertu beharko dugu. Baina dature badaukazu edo, non baiten irakurri duzu, beste gabe buratu zaizu. Atzo bota zuten datua, baina ez dut gogoratzen. Pues, esaten ari da, ez? Horrein modan jarri da bapatean. Bai. Eta orduan jende pila bat bihurtzen da maratoilaria, urte batetik bestera, gure harinarekin Joan Cruz eta gure harinarekin. Bai. Gauza asko ja ezin dira, gauza asko ezin dira. Biztanda. Eta orduan, ari direla, eta aurreko egunean maratoi batean hiltziren 2. Ara. Bat, egin bitartean, eta bestea bukatu ondoren. Handi gutxira. Pues Frantzian dirudienez hori egiteko behar duzu... Bai, ez da bai hori entzun dut inoiz, bai, egin behar duzu alako azterketa fisiko bat, ez da? Sindagilaren gana joan, eta ikusi bihotza ongi daukazun. Hemen edo nor. Eta gainera hemen egiten dugu, nola esan, Nafarrerara, esan dute, ez pulsometrorik, ez alakorik, egin dezagun ordu bete korrika. Ez ordu bete eman korrika. Ni baditut ezagunak bintzat ematen dutenak profesionalak.
baina nik uste dut pasatzen direla. Ezakite, nire iritzia da, nik aiei esan diet. Bai, nik ere alako lagunak baditu, nik korrika egitearena eta oso ongi iruditzen eta tarteka egin izan dut. Baina zergatik ezin du korrika egin normal, esan dut, maratoi erdia, horregon daiteke muga, 20 kilometro, baina orain ez badituzu 40, maratoi osoa ez baduzu egiten, eta are gehiago, ez baduzu egiten mendi maratoia, badirudi ez duzula korrikarik egiten, eta ez dut uste guziok prest gaudenik, guziok eginda gaudenik, eta guziok bizitza honetan aski egin dugunik, bizitza osoan kirola, alako mendi maratoiak eta egiteko, ezta? Hori zen nik esan nahi nuena, baina nik zuk askoz politago esan dut. Nola da, orain ez zaitateatzen izena, badago tipo bat, pantalon eta utxean igotzen dena edozin mendira, esan dut, 7.000koak eta egite ditu, Hornet. Zapatillekin. Bai, zapatillekin eta pantaloneta batekin. Sekulakoa da, Kataluniarra eta atleta ikaragarria. Baina, jakina, guziok ezkara super Hornet. Ja, baina imaginatzen dut horrek egingo ditu. Gillian Hornet. Nizean behin, ibaitut batzuk lagunak eta berrazten alnaizen izugarrizko lesioa belaunan eta sentazten naizen eta gaur mina, gaizki pasatu dut, baina eta maten du direla, benetan, baina norazoa, txiko, zatzera jamarko duzu, esan nahi dut. Ezakit. Bai, eta batzutan ere tentazioa esateko, ezagutzen zaitugula. Esan dute, zu kilometro asko egin dituzun, abarrerian gora eta bera. Ezin duzu 6 hilean ultra trail horietan parte hartu. Hori da, hain zuzen ere, eta hori, bueno, pues sakondu gabe Navarreria horretan zer egin duten pertsona horiek, esan nahi dut, ez dela paseoan eta ez, jarri zara, oraino eta orain bapatean eskeza posible. Derragun edari isotoniko gehiegi edan dituzula. Hori, demaz. Kilian Jornet, Googleen begiratu dut, ez, eskudero bilatzaileak aurkitu du izena behar bezala. Kilian Jornet. Hori da, kirolari horrek, Bai, kirolari hori ikaragarria da, bideoak eta ikusi izan ditut, eta ikaragarria da, pantaloneta utxean igotzen da, edo nora, zerbinora, venga, pin, pan, horri betean, igo, jetxi, dena egiten du. Zuri bat, ez ere, arreta deitzen dizu pantaloneta utxean Bai, ez, gainera. Hanbeste kilometro eta gora eta bera hori, bueno, baina. Ez, baina badakitu zer gustatzen zaidan. Orain, ez dakit, esan dut, Argako parkean 2 kilometro egiteko jendeak kristoren kirol jantzi puntakoak erosten ditu, praka inteligenteak, galtzerdiak, belauneraino, ez dakize hidromasaje egiteko aldi berean, eta Kilian Jornetorek pantaloneta daramatza, baina ez dakit nola esan, Ortega dendan guk txikitan erosten genituen, edo Alonso erosten genituen horietakoak. Ia, vintage, bai, oso goza, xumeak. Vintage, esaten omen da beste modu batez, baina denok esaten dugu gaiz. Vintage? Ez, vintage. Zei oso eskudero hori behiratzeko, hombre. Beste batean. Beste batean. Ederki. Hortzain profesionalak, ez da? Bai, hori da. Zu txibarko zaitut, kazetariak zai baititut. Oso ongitorri zait, Beti gozatzen duzurekin, baina gaur oso ongitorri zait pixka lasaitzeko, oso estresatuta sartu baikara saioa. Perfecto, ni ere lasainengoen gaur. Eta zaindu, herria zurekin. Kontatuko dizuet. Beira, oiu klasikoa da herria zurekin, kasu honetan da Euskal Herria irratia zurekin. Hori, gehiago den edo, baina bai, Euskal Herria zurekin. Irrati herria. Bai, hori da. Musu bat. Bai. Jarraian gurean zerbitzu publikoko informazionea entzungai, horren ondotik zer, bada Metropoli Foral gehiago, FM-ko 91.4an, euskalherriairratia.eusen. Iria egunez egun, Iruñeko udalaren informazioa. Polen mailaren inguruko informazioa bidaltzeko zerbitzua du udalak martxan, nahi duen horrek izen eman dezake 010 telefono zenbakira deituta. Aste honetan, polen maila baxua da pinuetan, itzaleko platanoetan, kerkusetan eta lizarretan. Gaur asteartearekin 6:30 auzo eztabaidagunea Lezkairun auzokideak, eragileak, elkarteak eta tokiko entitateak gonbidatuta daude. Arrosediako Zibibox aretoan izanen da parte hartzea eta sarrera doan.
Eta gaur ere astearteaktik Iturramako Zibibox aretoan ziberbullyingaren inguruko hitzaldia izanen da gaztei eragindako jazarpena ardatz. Julen Linazoro, formatzaile eta adituak eskiniko du hitzalde hori, arratsaldeko 7:00 izanen da Musutruk. Informazio gehiago 010 telefono zenbakian eta pamplona.es webgunean. Iruñeko udalak eskainitako informazioa. Bizikidetza erein. Apirilaren 13an asteazkena arratsaldeko 7:30 Iruñeko planetarioan Euskal Hiria, la ciudad vasca hitzaldia Bernardo Atxaga idazlearekin. Parte hartu. Bake bizikidetza eta giza eskubidei buruzko jardunaldiak. Gobierno de Navarra, Nafarroako gobernua. Uda honetan ere euskarazko udalekuak. Uda honetan Arantza eta Behintzako aterpeetan euskaraz blai. Zuen seme-alabak hizkuntzan trebatuko dira eta naturaz gozatuko dute jarduera erakargarrien bidez. Informazioa eta izen ematea euskaraz blai udalekuak webgunean, izen emateko epea maiatzaren 10 bitartean. Antolatzaileak Arantza eta Behintzako aterpeak. Ikusi mendizaleak, baso eta zelaia. Basati Kirolak, 25 urte, Basati! Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruña. Erroibar eta Eugirako bidean Gautxori ostatu jatetxea. Bertako sukaldaritza eta tratu atsegina. Informazioa eta erreserbak 948-3040-76 telefono zenbakian edota ostalgautxori.comen. Gautxori ostatu jatetxea, Zubirin gaude. Optika Iruña 15 urte zure ikusmena zaintzen. Optika Iruña betaurreko graduatuetan paregabeko eskaintza. Optika Iruña Aiozko monasterioa 4, Donibane auzoko osasunetxearen ondoan. Zatoz Gorzigiluaren 25. urteurren ospakizunera Iruñeko zentralera. Apirilaren 23an larunbata arratsaldeko 7:00. Leiotikan Los del Rayo altxatu Los Carniceros del Norte zuzenean. Gogoratu Gordiskaken 25. urteurrena zentralen. Carmen Kaleko herriko taberna aste guzia irekia eskaintza paregabearekin. Astelenetik ostiralera eguneko menua. Ostegunetan talo bereziak, larunbata eta igandeetan asteburuko menua. Eta gainera, asteburuero bokatak eta noski tragoak eta giro bikaina. Carmen Kaleko herriko taberna Iruña, orain ardo karta berezia. Metrópoli Forala. Jarraian Euskal Herria Irratia Metropoli Forala saioan kazetarien solasaldia eta horretan parte hartzeko aldapeko sagarraren adarraren puntako bi kazetari dauzkagu gurekin. Batetik berria egunkariko politika eta ekonomia kazetari Joserra Senar jauna, egunon Joserra. Kaixo egunon. Buru belarri sartuta liburu berri batean. bai, ja demora daukagu, Nafarroko aldaketa honen radiografia moduko bat egiten, eta gainera Martxelok bere karpentxoa ingo du. Osongi. Uste dut, fase interesgarrian sartu zarela, izan ere oso tipo garbia zara eta beti zaintzen duzu asko zeru eta hor bizarra egin gabe torri zara, beraz, hortik ondorioz ez du. Ez du zer ikusi, elkarrezketa pila egin ditugu, bi lankideen artean Jon Orzaiz eta nire artean egiten ari gareako,
eta elkarrizketak transkribatzea ja nago oso nekatuta. Nekatuta politagoa da. Esan dute suabeseagoa. Bueno, bueno, aber nola egiten dugun, orain idazteko fasean laizter sartuko gara. Martxelo Diaz aldiz, gara egunkariko kazetaria askoz lasaiago dakusagu. Ezkara sartuko kontu pertsonaletan esan dugu oporretatik zatozen. Hori bai, ezta? Italialdean. Italialdean, sondo, eta gustora. Gustora, ez? Non ibilizara? Napolin eta Erroman. Zepolita, Erroma. Erroma oso polita. Ederra gaina oinez ibiltzeko. Bai, eta ni Napoli ere asko gustatzen zait, da holako kaos batzutan nekagarria izan daiteke, baina aldi berean erakartzen zaitu. Eta kaotiko samarrak garen ontzat horrelako hiriak... Bai, eta gaina janariarena Napolin berezikin uste ikusgarria dela. Pizzaren jatorria da, eta kaleko janaria, fritoak eta horrelakoak oso interesantea. Dieta ikaragarri osasuntsua. Dieta mediterraneoa izan daiteke, mediterraneoen alboan dagoelako, baina osasuntsua beste gauza bat izango litzateke. Bueno, derragun, pisu handiko kazetari bihurtzen ari garela emeki. Pixkanaka ari gara. Astu txamarra batzutan ere izan gaitezke. Bide beretik noa. Bueno, tira, gaurkotasunari heldu beharko diogu eta foru gaurkotasunean azken orduotan zer esan handi xamarra ematen ari da, foru parlamentuan zabaldu duten erakusketa 36ko gerrari buruzkoa da eta gerra ondoko errepresioari buruzkoa urtasun sona handiko margolariak egina. Nik erakusketa hori lehendabizikoz Katakrak liburu dendan ikusi nuen, hain zuzen ere liburu denda zabaldu zutelarik, orain parlamentura eraman dute eta esan bezala polemika eragin du konparaziora PPN, hau da Nafarroako Alderdi Popularrak fiskaltzari eskatu dio ikerrezala horren delitu zantzurik ikusten duen. Nola dakusazue polemika, Martxelo? Bueno, bani ustez pixkat polemika zakit faltsua edo puztu den polemika bat dala, azkenean parlamentuak erabaki du golpe fascistaren 80 urte betetzear daudenean, horren inguruko kontakizun grafiko bat paratzea, ez? Eta azken finean, golpe fascista kontatzen balin bada, Lizaren konplizidadea kontatu behar da, Diario de Navarrak izan zuen papera ere kontatu behar da, eta urtasunek ere nabarmentzen du, Frankok Juan Carlos I erregea ere oinordekoa jarri zuela, eta hor ikusten du, salatzen du horrelako jarraipen bat eman zala frankismotikan, egun daukagun monarkia erantzez. Orduan hori guztia kontatzean ez dut uste gauza berriri denik, uste dena jakina dela, baina behar bada parlamentuan izatea, horrek edo modu grafikoa ezakit zer zehazki PP eta UPN eta PSN ere azaldu da horren kontra, zer da hori alderdi hauek eskatzen dituena, edo parlamentuan izatea eta oi hartzun handiago izatea, esan bezala komentatu bezala. Gordintasun handiko margoak direla. Eske gaia gordina da, gaia gordina da, fusilatuak izan ziren Nafarroan, 3000-tik gora, eta gero, 40 urteko sistema fascista bat ezarri izan estatuan, eta horrek ere, gauza hori kontatzeko ez da gai xamurra, eta kontatzeko modu krudel batean ere kontatu behar da. Parlamentua da horrelako erakusketa bat egiteko tokia? Ni ez zait gaizki iruditzen, uste askotan ere, edo pixkate erakunde egiten zitzaion kritika bat bazala hiritarren gandik urrun zeudela, eta horrelako ekimenak izatea, ni uste jendea erakartzeko modu bat izan daitekela, beste modu batean izan da, parlamentua hiritar guztiana da, eta hiritar guztia dakate eskubidea bertara bateko, eta horrelako behar bada pleno batera ez, toki aferaren gatikan, toki erik ez dagoelako, baina horrelako erakusketak egitea, ni uste interesantea dela, batez ere hori, fetxa borobil baten aurrean gaudelako, 80 urte beteko dira aurten, hori altxamendu fascista eman zelako, eta orduan horrelako ekimenak egitean nik ez dut begitxarrez ikusten. Badirudi, alderdi batzuentzako horrelako ekimenak ez direla gustoko, eta nahiago dutela behar bada itxiago, edo beztakit, edo behar bada ere gaia ere alderde hauen gandikan, edo oraindikan hori zauriak ez daude itxita, eta alderdi batzuen gandikan kritika, ni uste, ezkenean ere ez dakit kokatu izan daiteken ere
edo zer gauza balio duela gobernuaren aldaketaren kontra hori, zalaparta mediatiko politikoa sortzeko interesa handia daukate. Baina penagarria da horrelako gai bat ere erabilizatea horrelako. Jose Rasenarrek zer dio honetaz guztiaz? Bueno, hurbiltasun horri dagokionez, pixkat bai igual irizpideak ere sarri beharko lirateke, ez? Holako gai bat noski da bat zilegi da, eta bestelakoak ere egin izan dira, biktimen inguruan, eta okerrez banago, eta noski igual parlamentuan edo zeinera ikusketara hori, irizpide hori bintzatean barko luke, ez? Eta atzoide izan nintzen, eta hori, ez, parlamentuan zaudenean bai da burbuia moduko bat azkenean ibiltzen garenak kazetariok, politikariak, eta batean ikustea, herritarrak gerturatzen diela, eta ikuste dituzela gutxi batzu, baina handi dabiltzala, eta tantaka, nik uste dut hori interesgarria dela, ez? Gero, PP-ren, zer egiten ari da, PP legealdi honetan, ez, olako soinua zarata hundia tokiz argi ikusi duela UPNren eskuinaldean dagoela bere boto poltsa, eskuinaldean horma dagoela, hormaren kontra zarata teratzen ari da behin eta berriz. Ez, eta hor kokatu behar da. Bestela ez duelako inolako zentzuri, igual erakusketa kritika indaki, baina gero salaketara jutea eta hori guztia, eta gero, zontzi guztia, nik egia esan irudi batzuk ikusi ditut, eta guzti honetan ere nik uste dut nola zan Abel Azkonaren beste horretan ere religioa ez gari garenean, religioari mina egiten diona da gerran ukizuen parte hartzeak, egia da gai ezaguna dela, baina ez dakitain ezaguna den Eliza Katolikoak eukizuen papera 36ko gerran, ez? Horrek egiten dio mina Elizari eta erlijioari, ez? Orduan irudiek beraiek baino. Beraz, iruditzen zaizu parlamentua badela tokia zaudete biok, beraz, irikatu beharko zaituzte pixka bat, ez dakit, egoera simetrikoak pentsa daitezke, ez da? Gerra zibileko edo, gerra zibila, ez 36ko gerrako gertakariak hor daude. Nire agian, baiten diana apur bada, gehiengo berriago, gehiengo berri horrek albidetu du olako erakusketa bat, baina batzutan zakit nola esan igual ez da erakusketa honegatik ez, baina bai gogoeta bat parlamentuak ez duela ere kasu honetan rodillo bat ere zarri behar esanet, gauzatzuk ere hau da, ez da adibide on bat, esanet gogoeta arantza gauko bat ere imar dela, ez? Parlamentuak ere espazioan utzi behar dela ere bestelako kontuei, ez? Bestela hurrengo legealdietan atzera buelta etor daiteke. Edo ez dakik gutze gertatuko den, ez du zer ikusi ikonekin, da gehiago... Baina pixkat, orokorrean hitz egiten malima dugu ere, ustez, gauza asko egiten ari dela, edo gauza polemiko zenbait ere egiten ari direla, baina da markadetan gauza horiek izan direlako egin, ez? Eta badago horrelako ez dakit antxietatea danitza, baina gogo bat gauza asko egiteko, ez? Eta, erakusketa izan daiteke adibide bat, orain arte fusilatuen senitartekoek ustez somatu dutela erakundeen gandikan nahiko aparte egon direla, ez? Eta orain batean behar bada badirudi guzti hori, hamarka guztiotean eman den bazterkeri hori konpondu nahi dugula, eta eskatzo bazegoen erakusketa honen polemika, bazegoen ere Iruñeko udalaren obiratze batzuk egon zirelako, korpu batzuk topatu zituztela identifikatu gabekoak, asteburuan ere Herriberrin egin zuten ekitaldi bat, fusilatuago goratzeko badirudi badagola ere olako susperraldi bat gai honekin, ez? Baina egia da ere, behar bada gauza asko egin behar direla orain, urteetan ezin izan direlako egin edo egin ez direlako, ez? Eta behar bada ere neurria beharko du horrek, badago behar bada inflazio honi, somatzen dut, ez? Behar bada gai honekin ere inflazio puntu bat, edo gauza gehiegi ez, baina gauza asko egiten ari direla, eta behar bada, zaki jendea neka daitekela ere, hainbesteko omenaldi, hainbesteko gauzekin, baina egia da ere, egin behar izan direla, egiten direla orain arte. Behar dira, dena kolpetia. Egia da gai hau ere, denbora, largoi urte direla, eta largoi urte, eta bago premia handi badago. Premia biologiko bat. Erran nahi baita, horrendi biziri geratzen direla, zenbait baina gutxi dira eta adinduak. Baina gutxi dira eta adinduak.
Testuinguru honetan iritsi da UPNren eta PPren salaketa honen arabera Podemos ahaldugu parlamentua bere txiringitoa bailitzan erabiltzen ari da. Atzo parlamentuko Mahai eta Eledunen batzarrean polemika handi xamarra izan baitzen. Bai, nik uste dut, egia da parlamentuko presidentetza aldugu pixkate bere nolabaiteko irekitasun bat eta bestelako espiritu bat eman nahi diola aurrekoekin alderatuta, baina hortik hitz horiek erabiltzera iruditzen zait gehitxo, ez? Peperen kasuan lehen esan duguna, UPNren kasuan, hauek antzeko zeo zer, bai, Laster, Irudiluke bilatu nahi dutela, edo erabiltzen ari direla, beraien aurka agintean zeudelarik erabiltzen ziren argudio guziak, orain jartzen nahi dutiztela, baina azkarrago, lehenengo minututik, 25 urte eta 25 egun ez dira gauza. Argumentarioa kopiatu dute eta bere horretan. Rebatismo kutsu bat ere eta gero tonoa badibi beraie jabetzen direla, tono moderatu nahi duten, gauza askotan, pur bat zentroago, jabetzen dira hori egin behar dutela, baina badibi ezakitea hori nola egin, ez, eta ezakit inertziak diren edo zer diren, baina kasu honetan bakarrik utziz ezaketen lasai asko PP, eta... Bere horretan ez da. Atzo konparaziora bi ekitaldi izan ziren, Iruñeko kanposantuan, 12 fusilaturen gorpuzkiak berreskuratu dituzte, ezin izan dituzte identifikatu, baina udalak sortu duen panteoi berezian lurperatu zituzten atzo gorpuzki horiek, aldi berean kontraprogramaziotzat jo genezakeen ekitaldia egin zuen Fernández Díaz, Espainiako PPko ministroak, eta Espainiako bandera eman zion Espainiako Polizia Nazionalari, hor meta espainiartasunaz mintza gintezke. Kontraprogramazioa batetik, eta gero, kexuak sare sozialetan gobernu ordezkarerik etzelako izan. Ez que ez dakit, Nafarroko gobernu ordezkari, eta supostat Iruñeko udaleko ordezkaririk ere etzela egongo, ez. Ni egia esan ez dut ulertzen ekitaldi horren zergatia. Ez dakit orain arte komisaldegian edo poliziburuan edo jefaturan bandera espainolik ez kontzeptua bera, badakigu ekitaldi hauek simbolikoak direla. Bai, eta militarismo kutsu badakate, eta pixkat igual logika militar horretan edo estatuaren logikan hemen gaude bat edo lako zerbait, baina eta komentatu jatenez ere beste hirietan egin izan dira horrelako ekitaldiak, ez da Nafarroan behar bakarrik egin duten zerbait, data kaso ongi ateratu duten Nafarroaren kasuan, ez da? Apirilaren 14 horren gertu eukitzea edo egotea ez dut uste kasualitate izan. Eta Fernández Díaz ministroa, ez dakite, beti egon daitezke ministro pixkat perfil baxuagokoak edo altuagokoak, eta uste Fernández Díaz ministroari horrelako parafernaliak bereziki gustatzen zaizkiola, edo Fiteroko kuartelaren inaugurazioa tortzen zait burura, eta horrelako historiak nodotik ateratako pertsonaia lirudike, eta gero nodoak antolatzen ditu, berik buruan, izan ere Fiteroko aipatu duzu, eta oso nodokoa zen. Nodo 2.0 izango litzateke, 21. mendea. Kasi Fernández Díaz txuribeltzean ikusten dugu. Bai, eta nei harritzen dagoena batez ere... Eta hotxa oratoria ere, da horrelako oso fascista kutsuko rei ez nodoaren... Karikaturara joten ari gara nik bultzatu eta egiaren aitortzeko. Bera erori da karikatura. Bai. Ez dakite... Gauza, martzianoa bezala zen atzokoa, edo irrigarri ere, hortarteko zerbait. Iguaratzen naiz, parlamentutik atean nintzen, batean, ez gertatzen nahi da. Polizia pila bat, momentu hartan, sartu autobusean, herritarrak begira, goratzen naiz, bila esan barren, eta klaro, ikusten genuen, eta... dena ziren poliziak eta kitxo ez, eta jendea, eta inkluso batek autobusean, nola komentario, barregarri bat egintzu, ikusten, jendea begira, zer da? Neurriz aratago doan zehozer, ez, neurri gabekoa da. Misterioniko samarra. Bai, ez dakit, nire behar bada izan ziteken, zentzua ez dakit, Guardia Zibilak urtero egiten du desfile bat, eta hori pixka bat urteroko liturgia horretan... Aizoinen ere egiten dute Espainiako banderarekin... Badaukate beraien historiak. Igual barne dinamikan badu zentzua. Baina igual nire ere badagoela pixkat kalera atera behar bat, ez?
baina azkenean ez dakit jendearen gana iristen dan zeo zer. Kanpotik ikusi nuen, baina denak poliziak ziren, eta egia esan nola gerturatu, herritarra nola gerturatu da. Beldurra ematen du. Bai, ez da raza. Kontraesankorra izaten alda, esaten ari garen honekin guztiarekin, baina irudipena daukat UPN eta PP sokaten katzen saiatzen ari diren arren, gauzak desente lasaitu direla. Legealdi hasierako rapilatxu bat izan zen, kargu izendapenak, hezkuntzako lan eskaintza publikoa, aurrekontuak, dena derrepentean etorri zen, eta hor zailtasun egin bat etorri ziren, irudipena daukat, orain bestelako fasio batean. Eta inkluso histeria hori momentu batzutan, diaren barne, ridikulo handian sartu dela. Eta hasieran funtzionatu zuela, ez mantendu zuten tentsio mediatiko hori, baina ez da erraza. Erabiltzen mani maduz un tono apokaliptiko bat, apokalipsia ez bali bada etortzen, hori neurtu egin indarra galtzen du. Gero egia da, ikusiko baina egia da hori lasaitu dela, 3-4 aste neurri batean. Aste santua gondat artean hori da itortu beharko dugu. Baina aurretik ere somatzen zen. Bai, somatzen zen, bai. Ni airez horrekin bai ari naiz temperatura hori hartzen eta bai lasaitu, bai. Hori, alako solasaldi batean aipatu genuen, esan dute amaitzen ari zelarik lan eskintza publikoaren gaineko polemika esan genuen, bueno, ea orain zer gertatzen den, esan dute aurrekontuak onartu dituzte, polemika hau itxi dute moduan, matrikulazioa, aurreskolak, hori guztia gaindituta, ea ze fasetan sartzen garen. Zailtasun batzuk ere haude egia da, eta hori guztia, baina bai, mediatikoki eta hori guztia, bai lasaitu da. Ez egia da eregun direla batirabirak lau bazkiden artean, gai hauen inguruan, ez daren badirudi, gauzak ere horretan baretu direla, ez dakite horretan ere ikasi duten, ala ez, ikusi beharko da datorren polemika nola gestionatzen dute, baina ustez, lau alderdiek lortzen bali dute adostasun minimo bat, gauzak gero lantzeko edo parlamentura eramateko, baina ustez horretan ere asko lagunduko lukela, tentsio puntu hori nabarmen jeisten ez. Eta balirudike Kordobiako egunkariak, Nafarroan eskela gehien saltzen dituen egunkariak ere zailtasuna dituela, ez da tentsio hori mantentzeko. Bai, titular bat bakarrik egerkerko dut burura, orain dela bi aste edo aste bat, nola jartzen zuen, merkataritza nabaritzen du guraldi txarra eta inestabilitate politikoa. Eta gero gaina artikulan sartzen zinean, eta hori modu ambiguan zen patronaleko ordezkari batek esaten zuen. Eta hori ematean lehen lerrora da ridikulo Kabankari izeneko txiolari batek handik oso ariketa polita egin zuen, eta handik astebetera Diario Navarraren beste titular bat hartu zuen, eta zen salmentek gora egin zutela. Sanote, astebetean bat lauzuta berata zalean, eta bestea barruko herrialdeetan, baina oso albiste kontraiarriak eman zituzten, azkenean datua ezpaitzen egiazkoa. Eta gero igandeko analista bat, ni ondo iritzen zait ezakite, igual bai, San Ferminetako kartelen analisi egiten, esaten zu. Hau da igandeko analisi bat politikoa. Bale. Azken horrialdeko analista ere ikaragarria da, hori analista edo ez dakit edo hautsak astintzeko tramankulu bat, ez izan daiteke. Bai, hori izan dira polemika, senatoren epatu dugu erakusketarena, beste bat aipatzeke utzi duguna, Aralarko Mikel Goiaingeruarena, baina... Ni uste eta azkenean ere polemika horiek Aingeruarena adibidez urtetik urtera ematen den polemika. Provintzietako hiri batean horrelakoak urtero izaten dira, ez? Bai, eta pixkate hori da, hiriko saltsa da, azken finean. San Fermitako kartelena. Kartelena ere, egon urtera daude polemikak. Egon daiteke polemikatxoa, baina hori egitean, analista... igandeko analista ez daunetako batek. Tabernetako ez da bai da, kartelena. Piskat hori pustea, ez dakit, behar bada, karo, tentsio hori mantentzea dozer gauza behar dute, ez? Eta kartelak direla, erakusketak direla, eta horri azkenean mantentzea maila hori oso zaila da. Hortzen mugan zer daukagu, zein izan daiteke, horrengo polemika diot, ez Diario Navarra puztutako. Beti harritzen haute. Nortzuk, ez polemikako, ze gaitasuna. Oso nabira. Bai, baina, eske badauka ere absurdo puntu bat. Nola joan gaitezke honetaz ez da bai datzen. Hori da. Eta
parlamentuan tentsioa daudela eta harremanak txarrak dira. Normala da, ez da bidak egotea hori eta askotan ezina neurtu, izatea. baina euren irakurle ez dakit, petoenak, baina bestek hori ikusten duten hori, ez? Esatut, hau zer da. Bai. Ez, olako hori... Bai, eta gero zenbait jendik ez duen irakurtzen. Egunkaririk, hori ere aintzat hartu behar dago, ez kontua da jakitea, gizartean segiro dagoen eta segiro ez dagoen honen guziaren konturan, ikusten dut gauzak dezente lasaitu direla, ikusiko dugu datotzen asteotan zer gertatzen den, baina biztan da, ni uste makalean legealdia bestelako fase batean sartu dela. Gara egunkariko Martxelo Díaz, estimatua, berria egunkariko Joserra Senar, gauza bera. Plazerra izan da zuokin solasean aritzea, eta orain entzule joan handere maiteok, badakizue zer datorkigun albiste emankizun jaurra Euskadi Irratiko lankideen eskutik. Eta ezin galdetu ze ordu den, gaur ere luzatu direlako, baina zertan ari dira. Gero eta okerra, ez, ongi ari zarete Euskadi Irratiko lankideo, baina orduak errespetatu behar dira. Tira, berehala albiste emankizun jaurra. Goizeko 10 dira. Euskadi Irratiko informazio zerbitzuak. Albisteak. Egunon guztioi, Zumarragan Arcelorreko lantegiak labeak itzali dituen egunean 24 orduko greba egiten ari dira langileak. Gauerdian itzali dituzte labeak, ekoizpenaren zatirik handiena beste lantegietara eramateko zuzendaritzak duen asmoa gauzatuz. Langileek ordea diote, enpresa bideragarria dela eta ekoizpenari eutsi nahi diotela. Gaur egun lanean ari direnen lanpostuak galdu gabe. Asier Plazaola, langile batzordeko ordezkariarekin hitz egin dugu gaur goizean. Lehenik eta behin gure lantegiko bai lana eta bai langileen kopurua mantentzea nahi dugu. Ez da nahi beste leku batea jun lanea. Gu ikuste duena da enpresa bidegarria. Gu alain dugu behar duena da enpresa honetan lanen jarraitzia. Gu momentuan ez dugu kontemplatzen enpresak ematetuen dokumentazio hori baldintza horiek negoziatzeko asmoik. Bergaran eta Olaberrian Arcelorrek dituen lantegietan 4 orduko lanuzteak egingo dituzte eta ordubetekoa Etxebarrikoan Zumarragako lantegiarekin elkartasunez. Madrilen berriz, Euskadiko altzairutegientzat Txinako enpresen danpinak duen eragin kaltegarriari aurre egiteko erantzunak eta bitartekoak eskatuko dizkio jarduneko gobernuari Eusko Alderdi Jeltzaleak. Kongresuan, beste aldera batera ez begiratzeko eskatuko diote jeltzalek, milaka lanpostu horietako asko Euskal Herrian arriskutan daudela uarteraziz. Danpinari aurre egiteko Txinako produktuei Europar batasunarekin elkarlanean zergak adostea eskatuko diote jeltzaleek eta argindarraren prezioa merkatzeko altzairu enpresek galdu duten lehiakortasuna berreskuratzeko. Belgikan, Brusela hiriburuan martxoaren 22an egindako atentatuekin lotura dutelakoan 2 persona atxilotu dituzte, fiskaltzak atxilotzea agindua luzatu duenean, izan dugu 2 atxiloketa hauen berri zer gehiago konta dezakegu. Mikel Rotaetxe, Brusela, egunon. Egunon, Esmail eta Ibrahim F. 28 eta 32 urteko anaiak pasaden asteburuan atxilotu zituzten Bruselan. Martxoaren 22ko atentatuak ikertzen dituen instrukzio epaileak zera leporatzen die orain. Talde terroristako kide izatea, hilketa saiakera. Ohar batean zehaztu du hori eta hortaz atxilotuta jarraituko dute. Antza, susmagarriek babesa eman zieten Bruselako Malbek metroan erasotu zuten 2 jihadistei. Horietako batek ihes egitea lortu zuen geltokitik, jada atxilotuta dago ere bai, eta poliziak uste du bere ihesaldian bombez betetako motxila bat utzi zuela. Horren atzetik dabiltza orain segurtasun indarrak. Bien bitartean ertzaintzak bertan behera utzi ditu apirilaren 3tik falta den 84 urteko Frantziskotarra aurkitzeko lanak. Segurtasun sailetik jakinarazi dutenez, ikerketak ez dituzte bukatutzat jo, baina orain arte Azpeitia eta inguruak miatu eta atzo Urola ibaia miatzen aritu ondoren bilaketak bertan behera ustea erabaki dute. Apirilaren 3an Azpeitiko Loiola auzoan ikusi zuten azkeneko aldiz bizirik, autoa Azpeitian aurkitu zuten ondoren, baina esan bezala falta den frailearen arrastorik ez. Errepidetan, ez dago bestelako eragozpenik segurtasun sailean esan digutenez. Euskalmeten iragarpenaren arabera berriz, hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira gaur ere. Egunaren amaieran, hodeitza trinkotuko da eta euri zaparradak botako ditu Pirineo aldean izango dira indartsuenak. Hego mendebaldetik joko du haizeak eta zakar haize begitan. Temperatura 20 graduraino iritsiko da Kantauri xurian eta 15 gradura iritsiko da berriz barrualdean.
Goizeko 11etan izango da hurrengo albiste mankizun hemen Euskadi Irratian eta interneten albisteak nahi duzuen aldiro eitb.eus atarian. Orduz orduko albiste zerbitzua izan da. Euskadi Irratia, albistearen arian. Euskal Herria Irratia, Euskaldunon Irratia. Dietak egiteaz nazkatuta, zure seme-alaben elikadurak kezkatzen zaitu, edota kirolaria zara eta ezakizu zer jan. Izaskun Berasategi dietista nutrizionista, osasuna zaindu, ongi elikatuz. Informazioa 659 155 eta izaskungidoi.nutrizion.com webgunean. Izaskun Berasategi, Eskidotzkalea 23 Iturrama, euskara zatendituko zaitugu. Bainez dekorazion toldoak, eltxosareak, kortinak, estoreak, dekorazioa eta ehungaiak. Informazio gehiago kortinateknika.blogspot.com eta bainezdekorazion.com webgunean. Bainez Dekorazion Iratxe Monasterioa 58, Iruña. Vulcanizados Felix vulkanizatzelanak, neumatiko, neopreno eta txalupen konpoketa, olio aldaketa, gurpilen salmenta, Vulcanizados Felix vulkanizatzelanak, San Salvador B, Borlata. Planikop, fotokopiak txuri beltzean. Fotokopiak koloretan. Planoak. Era guztietako kuadernatzelanak. Imprenta laisterra. Kamisetak. Donibane auzoaren erdi-erdian gaude. San Alberto Magno kalearen 6an. Planikop, zure kopistegia. Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen terapia euskaraz. Begi alferra, estrabismoa, arazo binokularra. Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen arazoak hobetzeko terapiak ere eskaintzen ditugu. Optika Joaquin Alforja, udaletxeko plaza bat, Iruña. Nolako besaulki erosoa. Bai, ABC sofasen erosi dut, bikain, oso arreta ona, 11 aukera, 100 ezberdinak, orbanen kontrako oialak, familia guziarentzako paregabeko aukerak. Eta non esan duzu erosi duzula? ABC sofasen, Iratxe tanatorioaren parean. Gainera beti badute eskaintzaren bat edo beste, eta interesik gabe ordaintzen alduzu. Gainera, erakusketako besaulkiak eskuragarri dituzu 50% deskontuarekin. Metrópoli Forala. Egunon berriz ere entzule goizeko 10 eta 8 minutu direnean Euskal Herria Irratia.eus FM-ko 91.4 Euskal Herria Irratiaren sintonian Metropoli Forala zeharkatzen jarraituko dugu entzule 11ak bitartean politika hitz eta pitz ibili gara gure lehenengo orduan eta bigarren honetan musikari tarte nagusia. Giuseppe Verdiren Nabucco operak Babiloniako hebrearren erbesteldiaren historia kontatzen du. Etzi eskainiko dute lan hori Baluarten, Iruñeko Orfeoiak eta Nafarroako Orkestra Sinfonikoak Nabucco opera zati batzuk behintzat entzuteko parada izanen dugu Orfeoiko zuzendari Igor
ijurraren eskutik hortxe, ateioka daukagun gizona. Bertsolaritzaz ere hariko gara, bihar jokatuko baita Iruñean bardoen final itzulera errebantxa. Ander Fuentes Iturri eta Julen Zelaieta bertsolariek xetasun guztiak emanen dizkigute. Kau Kori Kura izenarekin bideoklip sorta ikusgai entzungai dago YouTubeen, jende ezagunari edo zernei gairi buruzko kantu ironikoak abesten dituzte, eta gorka berezi hartuak kazetariak emanen digu horren berri. Hauixek beraz gure proposamenak eta jarraian minutu bateko manifestua entzutera goaz, Aingeru Epaltza idazlearen eskutik. Egunon? Baita zure. Eta nahi duzunean aurrera? Azken Eusko Barometroaren emaitzak lehenagoko bertzinkesta batzuen hildotik doaz. Komunitate autonomoko herritarren gogoa epeltzen ari da nonbait, independentziari buruz. Ez dago bigarren fronte baterako indarrik aski, dio gaur El País egunkariko Euskal Aferetako ohiko espezialista batek. Atzo, egunkari berean, kofradia bereko bertze bat konten agertu zen, Podemosek azken hauteskundeetan Euskadin izan duen gorakadarekin. Ari sinestera, nagusitasun abertzalea, eskuinekoa, naiz ezkerrekoa, kolokan dago gure mendebaldean. Ez egiten bertzerako den. Nago, urrengoetan ere, El Paisek euskaldunekin atxekabatzeko arrazoi gehiago izanen ditula. Haize berri bat dabilela ezinukatu ordea, eta odeietan dabil horri antzematen ez diona. Aingeru Epaltza, mila esker eta urrengo astera arte ongi izan. Metrópoli Forala. Serio, firme, tente jarri beharko dugu, doinu hauekin? Bai, tromboioiek hasieran ez, tromboi irukete bat, alako solemnidade edo handitasun bat ematen dio horrek seriotasun bat ez. Opera serio bat baitugu, datorren hau. Opera baten obertura dugu, obertura zer da? Obertura zabaltzen duena, irekitzen duena, hasiera, eta hain zuzen ere Nabucodonosor, Giuseppe Verdik konposatutako opera, nik uste dut ezaguna, baita musika klasikoaren zale eztenak, ez baita entzuko zuen, hor badira opera batzuk ez, horietako bat Nabucco noski. Iruñeko Orfeoiko zuzendaria Igor Ijurra Metropoli Foraleko auditorioan gaur, musika klasikoaren tartean egunon eta ongi etorri, beraz gaur Verdi protagonista. Bai jauna, Verdi protagonista eta bere Nabucco opera protagonista. Aitzakila da, apirilaren 14 eta 16an baluarten eskainiko dugula Orfeoiak, Nafarroako Orkestra Sinfonikoarekin batera, eta Marciano, Gianluca Marciano, zuzendari italiarraren eskutik. Oker ez banago, Iruñan opera hau eskainiko den lehenengo aldia izanen da, eta, opera bezala, nik uste dut opera oso ederra dela, oso erraza entzutekoa, 2 orduko iraupena, askotan jendeak beldurra baitio operari ez, opera luze, astun, da nik esango nuke luzea ez da, eta astuna ez dare, doinu oso ezagunak entzungo ditu hortik, batez ere Pensiero, ezaguna, Pensiero orain entzuten den hau. Ikusiko dugu, ikusten dugu obertura batean
ze gertatu izan da, zer egiten ote du konposito bateko oberturan, gehienetan, gero entzungo diren doinu nagusienak aurreratu egiten ditu. Azkenean diskarik etzen, 1840 gutxi gora bera opera hau konposatu zen urtetan. Orduan, pixka bat, kompositorek zer egiten zuten. Jende atera daiela, belarrian, bizpairu melodiakin. Eta orduan, lehena zer egiten dugu. Obertura lehena orkestak, bakarrik jo dezala, eta orkestak erakutsi dezala zein den bere gaitasun teknikoa, eta hori alde batetik, eta aldi berean, gero entzungo ditugun melodia horiek aurreratu. Eta nolabait publikoari giroan jarri. Eta hori egiten du Verdik. Nabuko operak badauzka ezaugarri asko, musikalak, baina extramusikalak baita ere. Garai hartan, pentsatu behar dugu 1840 urte inguruan, Italia, etzela gaur ezagutzen dugun Italia, etzela Italia batu bat, eta hor Imperio Austro-Hungariarra Hungariarra zebilela, gero Frantziarrak ere bestalde batetik, eta, hor nazionalismo italiar bat bazen, Italia elkartzeko, eta Nabuko operak zertaz hitz egiten dugu? Ebertarren herria, hebreoak, israeldarrak, Babiloniako erbestean. Erbestean da, beraien bizipenak, beraien tristura, eta nolabait esateko aitzaki bat, Nabuko operak nolabait esateko ebertar herri bezala ez dakit miresten du edo behintzat ebertarren sufrimendua isladatzen duela, eta Nabukoren historia, ebertarren herriaren historia konparatu zen garai hartan Italiak herri bezala bizi zuen historiarekin, ez? Orduan nazionalismo italiarrak Viva Verdi esaten zuen. Eta Verdi, V-E-R-D-I, Victorio Emanuele Re de Italia, akronimo da, berdina da, ez? Orduan jendeak gora Verdi esaten zuen, baina aldi berean biri esaten zioten gora. Verdi kompositorerari arrakasta handia izan zuelako bere Nabukonek, eta baita ere Victorio Emanuele Re de Italia, ez? Orduan pentsa zer nolako arrakasta izan zuen opera honek. Gero musikan sartuko gera. Orain, oberturaren bukaera entzungo dugu. Zuzeneko grabaketa, 2001an New Yorkeko Metropolitan Opera Houseen grabatutakoa, eta Metropolitaneko abesbatza eta, oraingoan orkestra, eta James Levine, hango zuzendari titularra, zuzendari gisa. Hemendik aurrera, beste grabaketa bat entzungo dugu, Nabukorekin jarraituko dugu, baina New Philharmonia Londoneko abesbatza eta orkestra, eta zuzendari italiar bat, Riccardo Muti, 1978ko grabaketa entzungo dugu. Aipatzen nuen lehenago, ez? Obertura honek zer egiten du, Gero entzungo ditugun, doinu garrantzitsuenak aurreratu, giroan jarri. Eta orain, obertura honetan entzun izan dugun
koro di Leviti, edo Leviten koruan, jarraian entzungo dugu. Hemen, gora bera asko dago, ez? Historian. Lehenengo aktuan aipatzen da nola asiriarrak datoz, ez dira, berez asiriarrak, babiloniarrak dira, baina hor libretoa egin zuenak zenbait hankasartze historiko egin zituen, baina hor aipatzen da hori, badatoz asiriarrak, Nabuko da beraien erregea, eta hor Zakaria, nolabait esateko Israeldarren buruzagia denak, esaten diek, kontu zibiltzeko beldurrez daude hori lehenengo aktuan. Eta bigarren aktuan jadanik Nabukon daude, Babilonian daude, ebertarrak, erbesteraturik, eta hor entzuten edo somatzen dira jadanik, ez bakarrik tirabirak ebertar da babiloniatarren artean, baizik eta babiloniarrak, hor Nabuko alde batetik, bere bi alaba diren Abigail eta Fenena, eta Abigailek, bere erret postuak endu nahi dio Nabukori, eta pixka bat hortaz dijoa orain entzungo dugun, eta lehen oberturan, entzun dugun doinua, koro, di Leviti, lehena hemen bizati ditugu, bata Kesibol, eta bigarrena, hau aski ezaguna den korua, Il Maledetto. Maledetto dil signor, madarikatua, hizketan da biltza. Hemen entzun dituguna bi zati dira. Bata, motx bat, hori recitatiboa ditzen dana. Recitare, hizketatu bezala, ez? Eta opera batian, baditugu recitatiboak, ariosoak eta ariak, eta gero, koruaren zatiak. Errezitatiboan zer gertatzen da? Hor historiaren gakoa eta muina hor kontatzen da, hor esaten da. Hor historiak aurrera egiten du. Eta gero, ariak zer izango lirateke, nolabait esateko, bakarlariaren hausnarketa, komentarioa, aurretik esan denaren komentarioa, baten sentimenduak aipatzea,
pixka bat hortik dijoa, edo nolabait baitare baten egoera psikologikoa ere hor isladatzen da, ez? Eta hori da orain entzun duguna, alde batetik, hor kezka bat, hor Nabukeren da bere alabaren arteko talka hori, eta hemen koruaren komentarioa, ez? Eta orain entzungo duguna, aski ezaguna, behar bada, esango nuke operaren historian egin den korurik ezagunena, eta hause, nola ez Bapensiero. Bapensiero lehenago ere doinua entzun dugu oberturan, aipatu dudan bezala, oberturak gero entzungo diren doinuak aurreratzen dizkigula, eta Bapensiero hau, zergaitik ezaguna egiten da, Ebertar herria Babilonian, sufrimenduan, askatasuna nahi dutela, Italiar herrian, lehen aipatu dudan bezala, berdin ere, askatasunaren bila, gainera musikaldetik, melodia zoragarria. Nolait esateko musika perfektua, ez? Musika perfekturi balego hau izango litzateke. Ta musika honetan, beraien kezkak, beraien tristura, eta baita ere, beraien ametsak. Ta letrak hau esaten baitu, Bapensiero zulali dorate, esaten du, egan pentsamenduak urrezko egalen gainean. Pentsa, beraiek zer izango dan gartzelan egotea, ez? Eta askatasuna nahi izatea, eta bilatzea, eta pentsamenduak nola egal egiten duen, ez? Beraien pentsamendua, beraien herrira itzuli naia, beraien askatasun naia, eta hau da, Bapensiero, tristura, baina baita ere, esperantza, ez? Esperantza. Eta, hau, 1842ko martxoaren 9, jadani pasa dira urteak, mustu zen Milango La Eskalan, eta, arrakasta gaur egun arte diardu, Nabukoren arrakasta, opera bezala, baina bereziki, nik esango nuke, Bapensiero koru honen arrakasta, herriaren, askatasun min hori, eta orain entzungo dugu, nola ez Nabuko hemen ona ekarrita nola ez genuke hau entzungo, Bapensiero, berriro ere aipatuko dut, New Philharmonia abesbatza eta orkesta, eta zuzendaria Ricardo Muti.
pensiero. Ederra, Ederra, gaina muti maixuak hemen tempo mansoa jarri du, ez? Lasaitasunez dastatzeko, musika dastatzeko. Eta, bueno, bukatzeko, beste, ez, Babiloniako, hor gaude Babilonian, Tigris uste du dagoela, Tigris edo Eufrates orain dudan jarri nahi, ez dakit Tigris den edo Eufrates barkatu entzuleak, kultura gehiago izan behar genuke, baina nik uste du Tigris dela, baina behar bada Eufrates izanen da, pentsa dezagunan anei jenduen beroarekin da nola egongo ziren, eta gero ere pentsa dezagun askotan zer bero egiten duen diskotekatan da, ez? Eta tabernatan da, bai, konparaketa hortik ez dator, beroa ez da itzakia, baizik eta orain, eta berehala entzungo dugun doinu honen, ez doinua, baizik eta doinu honen hitzak nondik datozen. Denok entzun dugu Boney M taldea, bai, Boney M, entzule ez arduratu, ez gara erotu Boney M taldea, eta beraien By the Rivers of Babylon, musika dantzatzekoa, jaigirokoa, eta jendeak ni duela 20 bat urte behin entzuten da. By the Rivers of Babylon, Babiloniako ibaietan, eta banuen garai hartan partitura bat, Superflumina Babilonis, kompositore flamendar batena, flamenkoa, belgikarra. By the Waters inglesez, By the Rivers, Babiloniako ibaian, Babiloniako uretan da, Superflumina, sobre las aguas, erderaz, ez, de Babilonia, eta Itunzarreko Bibliako salmo bat da, eta 127. salmoa, Ebertarriria Babilonian, Nabuko hortaz dijoa, Ebertarriria Babilonian, hori Bibliako pasadizo historiko bat da, gainera erreala da, eta hemen, Boney M horiek, 1975 olako hitz triste bati zer olako musika jarri zioten, ez? Eta gainera, hori, salmo bat. Eta hor gaude, gauek ordu batan, ordu bitan, diskoteka batean dantzan zerbait pozgarri izango denaren ustea dugun, ez? Melodia bat entzuten, da doinu polita dantzatzeko ba, eta, Bibliako 127. salmoa dena, Superflumina Babilonis, by the, Rivers, Waters, esan behar luke, itzulpena zuzena ingo bagenu, eta, bitxikeri bezala, eta, pensiero lasai horren ondoren, orain pixka bat dantzari jarriko gera, gaurko saioa bukatzeko. Despedidia honetan, barruan duzun frikia ekarri duzula? Ez dakit frikia, baina, nik uste dut bitxikeria direla, eta aipatzekoa direla, eta jendeak jakin ditzala. Guri ere gustatzen zaigu. Mila esker haunitz, gurekin izateagatik, Iruñeko Orfeoiko zuzendari Igor Ijurra jauna. Nahi duzun arte, aio. Aio horren arte. Bero egoteko irratiaren arrimoan, Metropoli Polarra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118,
Metrópoli forala. Goizeko 11:00 bidean, 25 minutu besterik ez, Bardoak, Nafarroako bertsolarien taldekako ekimena duela 3 aste bukatu zen, gogoratuko duzunez, entzule. 3 talde izan ziren oholtza gainean, Iruñeko Obario Maldikoak, Leitzako Ateka Bertz eta Berako Larungo Antenak. Etxarriko frontoian egin zen finala eta azkenean Leitzarrek eraman zuten Bardoen azken saio ura eta bihar Bardoen final itzulera errebantxa eginen dute Iruñeko Herriko Tabernan arratsaldeko 8:00 aurrera. Jarraian bertsolari 2 Metropoli Foraleko taula gainean biharko saioaren xehetasunak emateko. Julen Zelai eta bertsolari beratarra egunon. Egunon. Eta bertsolari afizioz eta irrati esatari ofizioz esan beharko dugu Xorrosin irratian, ez da, Julen? Bai, da. Bueno, zer moduz dijoa goiza. Albiste zer da zuen inguru horretan, Baztanaldean eta Malaerrekan? Bueno, tira, betiko martxa, ez? Albisteak bertze batek ditu, eraz, nire munduan sartuan nago, eta enaiz gai erratxeko, momentu enten albista dago ningurun. Ander Fuentes dugu Ariaz bestaldean ere. Ander Fuentes Iturri, bertsolari zubitarra, egunon zuri ere? Bai, baita zuzire. Bueno, bertsolari afizioz eta ingeles irakasle Mendillorriko institutuan ofizioz. Julen, final itzulera, Bardoen errebantxa hau, zergatik? Zergatik? Ez dakit, segurazki berrikoan saion bat antolatu nahi zutelako, rebantxak berez finala pasatuta gero adosten dire, hau aipatu behar da finala baino negoia adostua zegoela. Beraz, nik uste, herrikoan saio bat antolatu nahi dute eta nik uste horregatikan. Osongi, beraz, bihar taula gainean, herrikoko taula gainean, 3 taldeariko zarete. Ander, esan dugu Bardoak bertso saio bereziak direla, gogoratu diezaiogun beste behin entzuleari, zer nolako ariketak izaten diren Bardoetan? Bai, Bardoetan nolako ekimena den, ariketa desberdinak egiten jugu. Adibidez, igual bereziena, deigarriena da, hasierako agurra, taldeak osatzen duna, eta askotan musikaekin lagunduta, antzerkia, bersua dena uztartuta, egin gauko agurrak. Eta ero, beste ariketak balaude klasikoak, tostiko handia, tostiko txiki, eta ofizioak, punturantzunak eta alakoak, eta ero, irunak egiten direnak, eta normalean plazanta egiten ez direnak. Bersua iruen artean osatu, o bien artean, o herrimak igual publikoak esmatu behar ditu, eta ariketa bereziak eta nik uste saio harinagoak gelditzen direla entzulean dela. Julen, eta Bardoak saio hauen beste berezitasun bat izaten da, bestelako saio nagusietan parte hartuko luketen bertsolariak ere aritzen direla. Ez dela ohiko txapelketa bat alegia? Bai, ez, nik uste perfil desberdinetako bertsolariak biltzen gaila taldetan, talde gehienak ala gara, eta bazuk erantzun bezala. Bataldian biltzen aldire bertsolari veteranuak, hain bertzaitzen ez direnak, eta tartien izan da, lehenbiziko plaza ere izan dunik ere. Bai. Gero ere, kantatu ez ezik, Julen, taldeko kideek ere egin behar izaten dituzue aurkezle lanak, gero ere musika ez da faltan izaten saioan zer, ez da? Behintzat finalean trekiti xapanderoa, txirula, gitarrak eta bestelakoak ere entzun genituen. Bai, kontua da bazukara bezala, talde bakotxak bere aurkezlia dula, eta bai musika izan ere, agurrak berezi izaten dire, ez, agurra ere puntuatzen denez, beti nahi izaten dugu, ez, gehiago egin, ez edo, zerbait politago egin, aukeren artean dago, edertzeko musikaen hastia, eta taldeen arabera,
musikari batzuk ere tarte izaten dire, zorionez baikara bakarrikan bertsolariak, eta, bueno, taldeen arabera, okera dago musika instrumentu bat sartzeko, bertze bat sartzeko, izan da, artifizialki edo musika sartu du nik ere, hartu eta USB baten bidez. Bueno, musika enpin ez da falta izan. Oso ongi, eta biharko prestatu dituzue gauza bereziak, Ander, Iruñeko Bariomaldikoak, Leitzako Ateka Bertz eta Berako Larungo Antenak, talde horiek hariko zarete, ez dakit, prestakizun berezirik biharko, 8:00 aurrera? Ia esan ez dugu prestaketa berezirik, ez? Ariketak izanen dira gutxi gora txapeketan zeharri indikunak, saio eta soluzia izanen, orduan denak ez ditu ariketa guztiak eginen. Bueno, norbait dudatan baldin bada goiateko, egin dezala saio harina izanen dela, eta gustagarria, eta nahiz da oso bertsoka bia ez izan, ongi pasatzu gauzea da. Julen, Bardoek 3. edizioa egin dute, ezta? Bai, hori da, 2012an hasi zen ekimen hau, justo txapelketa egin etzen enbizik urtean, orduan finala Leitzan izan zen, handi 2 urtetara, 2014an egin zen berriz ere, finala kasu honetan Lexakako frontoian izan zen, eta guaingo 3. Oso ongi, eta galdera hortxe, urrengo urtean izanen da txapelketa ofiziala? Bai, ala tokatzen da, eta nik uste ala izanen dela. Ongi bidean ala izan barko luke. Bueno, eta ikusiko dugu, hementxe sortu diren promesa zenbaitek taula gainera igotzeko aukera daukaten, ezta? Gaztetxoak? Bai, eta ez bakarrik bertsolarik, Bardoak ekimenak, zerbatxeko balio baldin maduta, gero, bertsolariak ezik, gai hartzaile taldea indartzeko, eta, arpegi berriak izanen direla, dudik ez. Bertsolaritzaren osasuna, Nafarroan, Ander, zein da? Osasuntzu gaude? Bueno, osasuntzu gaude, hori Julenek esan duna, ez? Bardoak ere hortako proizten da. Bertsolaritzaren sarea pixka elikaz edo, ezaleekin, zukarlarekin, musikariekin. Bada jendea igual bersora hurbildu nahi duna, baina kantatzera ez dena usatzen, eta beste lan batzutara igual errexago da hurbildu. Gero, osasuna, txapelketa ofizialantak gero eta jende gehiago ibiltzen da, gara. Gandik ibiltzen zain, asko aukiula iteko eta horretan zaite berdu. Esan dugun bezalaxe, Bardoak Nafarroako bertsolarien taldekako ekimenaren errebantxa izanen da bihar, Carmen Kaleko, Iruñeko Alde Zarreko herriko tabernan, arratsaldeko 8:00 aurrera, eta kantuan Iruñeko Bariomaldikoak, Leitzako Ateka Bertz eta Berako Larungo Antenak talde horiek hariko dira. Mi esker hauniz, gurekin izateagatik Julen Zelaieta eta Ander Fuentes Iturria. Jo, eta ongi izan, ongi bilibila. Agur. Entzule bikainak ditugulako Metropoli totala. Bibazue. Gora! Iruñeko zabalgunean, Benta de Urriza taberna jatetxea. Etxeko otordu tradizionalak berritasun ukituarekin. Astelenetik larun batera, eguneko menua 15,80 euroan, igande eta jai egunetan, menu berezia 30 euroan. Benta de Urriza taberna jatetxea Paulino Caballero 12, erreserbak 948 15 43 01 telefono zenbakia. Planikop, fotokopiak txuri beltzean. Fotokopiak koloretan. Planoak. Era guztietako kuadernatze lanak. Imprenta laizterra. Kamisetak. Donibane auzoaren erdi-erdian gaude. San Alberto Magno kalearen 6an. Planikop, zure kopistegia. Gustatzen zaigu Iñakik erizaintza bukatzea eta Amaia informatika ikasten hastea. Gustatzen zaigu Luziak bere garraio enpresa izatea, gauzak mugi daitezela oso gustuko dugulako. Era berean, gustatzen zaigu Patxi kirola egiten jarraitzea, Pabloren proiektu berria bideonetik joatea eta Juanjo eta Palomaren taberna lagun honez betetzen jarraitzea. Nafarroako Rural Kutxan hemen bizitzea dugu gustuko, gure jendearengandik hurbil. Una camioneta gris. Atarrabian Manauto.
mekanika eta elektrizitatea, mantentzelan orokorra, Manauto, Errondoa 2, Atarra 2, 948 33 Optika Joaquín Alforja. Orain aurrentzako ikusmen terapia euskaraz. Begi alferra, estrabismoa, arazo binokularra. Optika Joaquín Alforja. Orain aurrentzako ikusmen arazoak hobetzeko terapiak ere eskaintzen ditugu. Optika Joaquín Alforja, udaletxeko plaza bat, Iruñea. Beti esan da, bizitzan garrantzitsua dela behar bezalako funtsa izatea. Horregatik, Nafarroako Rural Kutxan sorta zabala dugu inbertsio funtsetan. Zure aurrezkien errentagarritasuna hobetzeko. Gu guztia arduratuko gara zuk nahi baduzu. Zure inbertsioa kudeatzetik, zure beharretara hobekien egokitzen den funtsa aholkatzeraino. Zatoz Nafarroako Rural Kutxara. Badabil. Iturrama bigarren hezkuntzako institutua. Euskara hutsezko, derrigorrezko bigarren hezkuntza eta batxilergoa, kalitatezko irakaskuntza publikoa. Zientziak eta teknologia, giza eta gizarte zientziak, arte batxilergoan arte plastikoen ibilbidea, Nafarroako D ereduko bakarra. Iturrama bigarren hezkuntzako institutua, aurre inskripzioa epea zabalik, informazio gehiago gure web orrian. Badator berriro Iruñeko bigarren zabalgunera, Txoko Txoio! Outdoor alorreko eskaintza ezin tentagarriagoa, 140ko beherapena, oinetakoak eta kirolarropa, zure bidaia, trekking, txango eta oporretarako. Txoko Txoio! Tafaia 24. Txoko Txoio! Hernaniko herrigunean, Otxuenea sagardotegia dastatu maiatzaren 31 bitartean kupeletako sagardoa giro ezin hobean. Otxuenea sagardotegia erreserbak 3 bikoitz otxuagidoiaenea.comen. Otxuenea sagardotegia Osina Galzoa, Hernani. Metrópoli forala. The Jam taldearen eskutik In the City kanta, In the City, Metropoli Forala zeharkatzen jarrituko dugu 11 bitartean, eta esan dizu egun bezalaxe Metropoli Foralaren bigarren zati honetan musika eta kantua nagusitzen ari dira. Giuseppe Verdiren Nabucco operaz solastu gara Iruñeko Orfeoiko zuzendariarekin, Igor Ijurra jaunarekin, bertsolaritzaz ere mintzatu gara, bardoen final itzulera zaritu gara oraintxe bertan Ander Fuentes eta Julen Zelaietarekin, eta amaitzeko berriz ere musika, Kau Kori Kura, Gorka berezi hartua, zer da hori? Egunon? Egunon, bueno, nola deskribatu, ez? Euskal musikaren panorama iraultzera etorri den proposamen bat dela esango nuke, ez? Gaurkoan aktualitate gordin eta azken minutuko alde batera utziko dugu, eta galdera bat planteatu nahi dugu. Zer gertatzen da goierritar bat goiz batean erronkari erazizketan esnatzen denean, ez? Bueno, probableena oso arraro sentitzea da, baina kasu honetan pasa zaion esplikatzeko kantuak egiten hasten den pertsona baten aurrean gaude, eta horren emaitza da Kau Kori Kura. Kau Kori Kura ez duzu irrati konbentzionaletan entzungo, ez joan zure ohiko disko dendara, seguruenik itxiko baizuten honezkero, baina irikita gongo balitzere, etzen nuke bertan Kau Kori Kuraren diskorik aurkituko. Ez bilatu gazteako kanta entzunenen artean, ez dago zure herriko jaietako txosnen playlistean ere, YouTubeen bakarri dago. Baina nahikoa da, adibidez, Estepan Aldamiz Etxeberria ETBko aurkezleari eskainitako kantu hau entzun ahal izateko. Igo volumena, mesedez.
Igoko jaietan lagunekin txosnatan nebilen Gizon baten begirata lizuna igan sonatu nuen Estepan Aldamiz gizajoa gorka. Bai, egia esan, inork ez luke nahi kanta batean horrela agertu, ez? Gogoan daukazu bakarrik edo parlebu franse. Nire saio gogokoenetako bat zen, eta karreran geundenean gezurra esango nuke, noizbait saiora deitu genuela ukatuko banu, ez? Nola mugitzen zuen kamera eskuarekin, ez da? Nola deitzen zioten 800 urte zituzten personek berarekin konversazioa edukitzeko gauerdiko tristura alaitze aldera, ez? Eta egiten zituen lehiaketak non dago ermita, o non dago eliza hau? Ikaragarria. Bueno, kaukorikuri buruzari ginen. Zer nabarmenduko nuken nik artista honi buruz? Imaginario propio eta guztiz originala daukan artista baten aurrean gaude, ezta? Nolabait uztartzen dituena goierriko sakontasuna eta erronkariko alaitasun berezi hori pop referentziekin lehestuz ikusi dugu, adibidez, nire ustez Estepan Aldamiz Etxeberria gure pop referentzia garrantzitsuetako bat da, ez? Filosofia aldetik berriz, esango nuke bere garaian punkak ezagun egin zuen do it yourself edo egintzazu zerorrek famatu hori darabilera, ez? Itxura guztien arabera pertsona bakarrak egiten baitu dena, kantua konposatzetik bideoklipera nio, ez? Bueno, ni kaukorikuraren fan amorratu bihurtzen ari naiz, baina sorkuntza iturri agorte zinonen sekretuak ezin ezagutu, oraingoz ez baita animatu elkarrizketarik eskaintzera, saiatu gara, baina esan du, momentuz nahiago duela bere YouTubeko kanalaren bidez bakarrik adierazi publikoki, ez? Imaginatzen du zergatik den, kantu hauen ironia eta freskotasuna askok zigortu nahiko dute Euskal Herri, goxo, jator eta puta hontan. Dena den, berak egin nahi ez izateak ez diezagula kendu, bere lanaz gozatzeko aukera, ez? Adibidez, beste adibide bat jartzeagatik eta berroa da honekin pixkanaka bukatzen joango gara. Hona hemen nola esplikatzen duen Kalakan musika taldeak Madonarekin edukizuen rollo horren historia, modu berezi eta ironia txu honetan, ez? Madonna Mari Mandona, Madonna Mari Mandona, guztiek egiten dute beti berak nahi dona. Madonna Mari Mandona, Madonna Mari Mandona, guztiek egiten dute beti berak nahi dona. Kontzertun ez gendun, txapelakin jo nahi, baina esan zigun, ala ez bada, joan zaitezte porai. Madonna Mari Mandona, Madonna Mari Mandona, guztiek egiten dute, beti berak nahi dona, Madonna. Haize freskoa euskal kulturan, artea eta musika fusioa da sarritan, gorka, baina estilo uztarketa hauzenik ez genuen uste. Tradizioa eta modernitatea hitz egiten denean normalean gauza konbentzionalagoak etortzen zaizkigu burura, baina postekoa da eskemak buskatzen dituzten planteamenduak ere hor daudela ikustea, ezta. Baga, biga, boga, garai batean, gaur egun kau, kori, kura, aio eta ongi izan. Ondo segi, bai. Iruñetik gertu eta eskualde zeharo euskaldunean, Maizpide, Lazkauko euskaltegi barnetegia. Urritik eta urtarriletik aurrera, euskaraz bizi giro lasai eta atseginean. Ikasturte osoa edo hilabeteko egonaldiak. Maizpide euskaltegi barnetegia. Aurten, familia euskaldunetan egoteko aukera. Bakarkako ikastaroak eta larun batetan 4 orduko ikastaroak.
Maizpide Euskaltegi Barnetegia, argibideak 943 888 992 1 zenbakian. Eta errepara ikastaroen prezioei, Maizpide Euskaltegi Barnetegia, Lazkao. GS Peluqueros. Kalitatea, sormena, joerak, sariak, 20 urte bete ditugu. Zatoz gu ezagutzera, nabarituko duzu. Sarriguren arrotxapea eta iturraman gaude. GS Peluqueros, Nafarroako goi mailako ilea painketa. Guztion eskura, nabarituko dute. Munduan zehar ibiltzen gara, gustuko duzun opari hori eskura jartzeko. Hitu opari denda, zure ametxetako guzti-guzia. Hitu, Merkader Eskalea, Iruña. Ikusi mendizaleak, baso eta zelaia. Basati Kirolak, 25 urte, Basati! Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruña. Ezbekeak ez da bide txarra, gora, neska mutilak. Badator berriro Iruñeko bigarren zabalgunera, Txoko Txoio! Outdoor alorreko eskaintza ezin tentagarriagoa, 140ko beherapena, oinetakoak eta kirolarropa, zure bidaia, trekking, txango eta oporretarako. Txoko Txoio! Tafaia 24. Txoko Txoio! Hernaniko herrigunean, Otxuenea sagardotegia, dastatu maiatzaren 31 bitartean, kupeletako sagardoa giro ezin hobean. Otxuenea sagardotegia, erreserbak, 3 bikoitz, otxuagidoiaenea.comen. Otxuenea sagardotegia, Osina Gauzoa, Hernani. Iruñetik gertu eta eskualde zeharo euskaldunean, Maizpide Lazkauko Euskaltegi Barnetegia. Urritik eta urtarriletik aurrera, euskaraz bizi giro lasai eta atseginean, ikasturte osoa edo hilabeteko egonaldiak. Maizpide Euskaltegi Barnetegia. Aurten, familia euskaldunetan egoteko aukera, bakarkako ikastaroak eta larun batetan 4 orduko ikastaroak. Maizpide Euskaltegi Barnetegia, argibideak 943 888 992 1 zenbakian. Eta errepara ikastaroen prezioei, Maizpide Euskaltegi Barnetegia, Lazkao. Buenas noches, señor. Buenas noches, señor. Gracias por sus sonrisas, gracias por sus caricias. Buenas noches, señora, eta egunon, Bertin. Panama Papers, Panamako paperetan ezagutu dugun azken famatuaren izena, horixe, Bertin Osborne, eta horrekin amaiera gaurko Metropoli Forala saioari gogoratu. Ordu bat aterrietan informatiboa bihar ere zeharkatuko dugu zure eskutik Metropoli Forala. Euskal Herria Irratia.eus, FMko 91.4. Buenas noches, señora. Con mi guitarra cuestas y una historia que contar. Soy un halcón que vuela